Adi, denok prest. Aurrera! Hori adi, animo! Gogatu, kontu, zirtela gara. Animo, hori adi! Venga, Irati! Venga, Lloris, venga, Ina! Con la mano de todo, esta mano de Solidona. Ahorita vez su minuto, comando de
Ahí la gente que listo es. Ahora todo el ritmo de San Captura que está haciendo el ritmo entre todos ahora Sarilla. Por los caribotes ya te dirán ya. Oli, ya que escoge. ¡Goce! Y ahora, hoy nada más el ritmo de Barrio de la señal que está en el medio de media vuelta de Lampa, antes de buena hora para Olivia. Ahora escolar, esta parte de Osala de Isla antes escolar, Aupa, Sue, Defendencia, Solidaridad, alta escolar de Isla alta, esta parte de Osala, jugadores, otra de temporada. Ahora escolar de Isla ahora, de para allá de la así que con una mala pasada con Aupa, Venezuela. Aupa, alta, el grupo de ya tu base, alta especialista Juan. El grupo marrón de pasada Juan, ya tu grupo de la sistema caliente ahora. Aupa, hola. Oye, Aupa, se le espriña. Amén, gente, orgullo, vamos a tener ahora caso ello. Vas a llegar antes de inicio, ahora escudo de ahora escudo de inicio, Aupa. Venga, mete el trompete, chiquillo,
Angelica, opa. Ospatu dorsala erakutsi ez tapatu zuen zutari egin da. Batze. Bate iguria gauzia da kampeón. Bikote rosa da, bidean eratu dut zuetu borrotatzeko. Ezazko bikotia, bidea, hori ere. Eta eskoari nizkiakoa, batze. Aupa. Bero eskoari, aupa. Beko dizela, zorina dagoen, hori ere. Azkari momentu gaurrean eta. Necesita doaztu, da punta segunda naurtarik duzuna. Venga, buena, ánimo. Hemen beste tropatxo bat, aupa. Soria da lana, beko dizela. Aupa, guaze. Hori da. Amina, guaze, hori da. Azken momentu bestuko, aupa. Altza, besoik egunen izkiagoan, ez tapatu dorsala. Izbezaten ala ez tapatu dorsala, gorde eskurde. Ospatu da zete zuela. Gaur burua, gaitzatzen eta jarri ezue. Elkuma urgazia da lorte naizeate. Eta ospatu dut eskurde batzate. Aupa. Aupa, guaze. Azkeneko bonita izten dira, zorio da. Zaguatu, zazpiren da hogeita bidikotea egiara. Aupa, eta bertan, arena zorri zarruta egiara. Hau eta txasoi gabeko. Korri gainean festa. Aupa, guaze. Aupa gai. Guaze. Ota, altza, venga. Aupa, Andrea! Altza eskoiek, sosketako latu zerzuena, badakizuen arrote da zela guantxe dizteagoan. Hori, eta gero, sari batek dugu dugu, sari arakazuen etxea, ezkun sari gabe. Aupa, altza eskoiek, guazte! Hori egina! Aupa! Buenas
Fernando Zona Gabriel, la condola scuola dello Stato, Fondazione Stato Comunque Data.
Ánimo, ánimo.
Favorez, Toni Jaurtzi, Huendira, Esko Gazta Jau, Azena Mestia Jau, eta Oieke, Toni Jamerezi Ure. Prometxo bat, horrela, hori, animo! Urtzi pasatzen, korrika nahiak favorez. Diaien Martina gaudeta hemen, hau azkeneko txapadata, animo! Gora eskoia egitizteakoak, haupa, defo nahizuela! Gogoratu, favorez, zozketa, gazterketa hasi baino lehen egitara, dorsala banatu zaizuenean esan zaizue, saria daukazuen edo ez, metxerez, sari banaketa gunean, libre utzi, tokatu zaionak, sari hartzeko. Haupa, hori eskoie! Estrapatu ruploak egin dorsala. Haupa! En la entrega de dorsales nos han dicho si nos ha tocado algo de sorteo. El sorteo se ha hecho antes de empezar la carrera. Saria daukana badaki, beraz, ez badakizue, ez zaizue tokatu. Sari erra da kasueta. Aurren dugu zaketa, pentako aurren dugu saikatua. Zorro eta nauz minutu pasaria, nizkatale basera bat dirunetikak. Eta medaia disfrutatzen. Espero zure gazterketan disfrutatzen izan. Haupa, guatzen, animo! Haupa eskoia iristanoan, haupa, zenimo txapadata! Hori! ¡Haupa, campeona! Bea burua eta Iñaki burua bikotea. Hauek hirugarren sailkatua. Txala bero bat hauek. Saria ematen Unai Elustondo antolatzaileetako bat. Bikote Anai Arrebas osatutako bikote hau altzotik etorri da. Bigarren sailkatuak Paulo Alberdi eta Helene Alberdi. Lehenengo sailkatuak txapeldunak izango ditugu orain. June Agirrezabalaga eta Aritz Arregi. Lehenengoak txapeldunak, zorionak, behon daizuela. Sariak banatzen Mikel Arrañaga eta Unai Elustondo antolatzailea. Garaikurra eta Txuleta Earra. Korrika egiten ikasteko gogua emateko Txuleta horreli guztiak. Eta orain, bertakoen sailkapena abaituta, lehenengo hiru zarauztarrak sarrituko ditugu. Zarauzko hirugarren bikotia, Xabier Aramburu eta Laura Arregi. Zorionak.
Sariak banatzen. Unai Elustondo eta Mikel Arrañaga antolatzen dira. Esketxi. Bigarren bikote zarauztarra, Iker Marquez eta Sandra Rodríguez. Txalo bero bat hau aire. Sailkapena ja eskuragarri dezue, herrikrosa.eusen. La clasificación ya está disponible en herrikrosa. Iru zaitezte favorez ondo podiumea. Argazki jaimero eta Garaikurra eta Txul eta Erra. Eta Zarauzko lehen bikote sailkatua, txapeldunak zarauztarrak izan dira eta hobeak berriro premia tokatzen zaie. June Agirre Zabalaga eta Aritz Arregi. Hauen etxian gabonetan ez da nahite faltako. Sari garbanatzen, Unai Elustondo eta Mikel Arrañaga. Mila esker parte hartu ez duen danoi, zuek gabe honek ez da zentzuk eta mila esker antolakuntzari eta babesle guztiei. Eta animatzea etorri zaten danoi ere bai. Txalo beroa danontzako. Eskerrik asko eta aurren arte. Garri errazitako bai. Es que